Sexologoa, berdintasunean teknikaria, politikan aritua, baina Aitzole Araneta. Aitzole Araneta emakume trans. Bueno, Aitzole Araneta... Oien artean. Emakumea. Emakumea. Bai. Osea, trans, bai, inungo lotxari gabe nik uste esan behar dela, baina baita ere ulertu behar da trans dela, ez dela sujetu bat, baizik eta da norbait definitzeko beste adjetibo bat. Adjetibo bat. Ala nola, ez dakit, txuria, edo hileluzea, edo lodikoteagoa, edo argalagoa, hori... Adjetibo bezala. Adjetibo bada, bai. Eta nik uste hortik ulertu behar degula. Ondo. Eta orain esate baterako hori justifikatzen edo sentitzen duzu edo sentitu duzu noizbait hori arrazoitu behar izan duzula edo azaldu behar duzula? Bai, askotan. Nik uste gaur egun ere, oraindik ulertzen dut jendeak, badagoela jende bat, oraindik ez duena ulertzen nola den transbizipen bat izatea, ez? Baina nik uste dut, bueno, transexualitate egoeran gauden pertsonok gure burua askotan azaldu behar izan dugula. Horrek badauka bere alde ona, hori esan behar. nolabait ematen du, osea, ematen dizu aukera, gaia, ondo bideratu eta ondo tratatzeko, baina, bueno, badauka beste aldaera bat edo, oketxagoa dena, askotan ere bai zalantzan jarri gaituztela eta pertsona batzuk zelantzan jartzen segitzen dutela, ez? Bai, zenbait gauzatan bezala pedagogia egiten jarraitu behar dugula zenbait kasutan, ez da? Hori da. Aizu, gure bizitzan badago aro bat guztiontzat, nahiko komplikatua izaten dena, nerabeak garenean, zuretzat ere komplikatua izan zen. Bai, niretzako komplikatua izan zen. Nerabe izatea eta nerabezaroa nik uste dut beti dela komplikatua. Aldaketa asko gertatzen dira, ez? Psikologikoki, gorputzan ere aldaketak gertatzen dira. Eta nik esango nuke, gainera, gaur egun gauza batzuetaz gehiago hitz egiten dela. Baina egia da ni nerabean nintzanean, adibidez transexualitatea bezalako gai bat eta ez zela hitz egiten, ez? Eta, klaro, ni nerabezarora iristerakoan, ja, hasieratik, hau da, nik hitz egiteko, almena askuratu nuenetik, nik oso garbi neukan, ni definitzerakoan, neska bat nintzela, baina hori, noski urte pila batetan ukatu egin zidaten, eta, nolabait ez ikuste horrek edo ukapen horrek, baita ere eragin zuen nigan, eta nerabezaroan, kasu honetan, segurtasun falta, nirekiko konfiantza falta, eta baita ere, bere garaian nik uste oso garrantzitsua izan zela, eta nik gaur egun agian hori aldatu dela uste dut, dela erreferente falta. Nire inguruan ez nuen topatzen... Zein zen zuretzat erreferentea? Bueno, niretzako erreferentea izan zen bere garaian Veneno. Veneno? Veneno, bai, eta gero Bibi Andersen. Mediatikoenak zirenak garai hartan, ez? Bai, mediatikoak zirenak, eta gero bazegoen puntu bat Venenoren kasuan oso nabarmena gainera, eta Bibi Andersenen ere, kasu horretan ere bai, dela nolabait beraen egoera horren inguruan xuxurla, burla eta pixkat eskarnio egiten zela. Bibi Andersen, gaur egun Bibiana Fernández, oso pertsona duintza daukagu, baina bere garaian Manolo esaten zitzaion. Eta nik uste erreferente duin eta positiboiek gaur egun gero eta gehiago daudela, eta nik uste hori postekoa dela. Denborak zorionez onerako. Bueno, onerako, pixkanaka aurreratu dela onerako. Beste zenbait gauza ere badago egiteko, ez? Era bat, zuk aipatu duzun pedagogia sozial hori eta nolabait, jendeak uler dezala guk gainontzekoekin antzekoak ditugun gauzak askoz gehiago direla ezberdintzen gaituzten gauzak baino. Nik uste hori dela mezu bat oso garrantzitsua.